Minbizia eta translazio medikuntzako taldea gara. Gure taldean bi ikerketa lerro nagusiak ditugu. Alde batetik, minbizi mota desberdinen diagnostiko, pronostiko eta tratamendu metodoak hobetzen ditugu. Beste alde batetik, terapia berriak erabiltzen ditugu, begiazalean sortzen diren lesioak birsortzeko. Gure txokoan aukera izango dituzue, laborategietan erabiltzen diren hainbat materialak, lesio horiek diagnostikatzeko, erabiltzen direnak ikusteko. Adibidez, mikroskopioak, biopsia laginak edo adibidez azaleko lesioak ikusteko laguntzen digun lupa bat. Gainera, zelula osasuntsuak eta tumore zelulak desberdintzeko erabiliko ditugu hainbat mikroskopioko irudiak eta bideoak. Lesio okularrei dagokionez, aukera izango dituzue hainbat mikroskopioko irudiak ikusteko eta gainera izango dugu modelo anatomiko bat, begiaren atalak ikusteko eta haiekin lotuta dauden patologiak eta guk horri buruz egiten dugun ikerketa. Gure asmoa, azken finean, pertsonen bizi kalitatea eta osasuna zaintzea edo hobetzea da. Zatoz gu ezagutzera.